Atxalde hon denoi, ongetorria gaurko tokiko gobernu batzarrara. Hoi, barkatu. Bai, beti egiten dut berdina. Ongetorria gaurko udal batzarrara. Beti bezala azten geha lehendabizi puntuarekin eta beti bezala lehendabizi puntua azkeneko akta onartzea. Kasu honetan urtarriaren 28 itzikoa. Ez dakit PCR zerbait zuzentzeko, ez, euken etxe bildu ez da, EAJ ez da, orduan ontzat ematen dugu. Bigarren puntuak dakagu alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea, berdina. Ez dakit EPS zerbait galdetzeko esateko, euken ez da, guk ez da, orduan, ala ere, beti bezala, edozen momentutan, nahi bezu zerbait argitu, pues prest. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontuak ematea. Zerbait galdetzeko esateko, euken ez da, guk ez da, orduan, bale. Eta azten geha, laugarren puntuarekin, kasu honetan, utzararazpen administratiboaren behin betiko onarpena. Prozesoia honekin hasi ginen ja orain dela kasi ia urte bat inguruan. Orduan, plazo ezberdina egon dira, EPEA pasa dira, egoera berdinean gaude. Orduan, urrengo pasoa da, ella ofizialki utzarapen astea edo eskatzea epaitegian. Ez dakit nahi bezu zerbait argitu edo zan, idoia edo... Hasierako onarpena eman genion orain dela 6 hilabete gutxi gora bera, epe bat eman zitzaien eta jarraitzen dute etxean. Urrengo pausua da orain ekartzen duguna ona, da behin betiko utzarazpen administratiboaren behin betiko onarpena. Eta berrido epe bat sortzeguneko epea emango zaie etxe bizitza guzteko eta orduan bai ez badute usten, baina epaitegira. Argituta hori landu genuen bai antolakuntzan, kasu honetan prozesu administratiboa dalakoa, landu dugu ere gizarte zerbitzutan, hala ere, nahi baizu zerbait, komentatu zerbait esan, ero gure posizioa esan, horrela, nahi baizu PSren posizioa mesedez. Arratsalde on denoi. Sí, queremos manifestar nuestro argumento a este punto del orden del día. Que vista la en las distintas comisiones, así como en el Pleno, la Comisión de Organización daremos esta propuesta. Ya sabemos que no es fácil, ni plato de gusto, tener que tomar este tipo de decisiones, pero para eso también nos pone aquí la ciudadanía. Enfrentarse a un expediente de este tipo es uno de los momentos más complejos de la gestión municipal, ya que confluyen la obligación legal de proteger el patrimonio público con el impacto social sobre una familia. Viene en el cargo y al final del día la gestión pública no se trata de elegir entre lo bueno y lo malo, sino la opción más responsable. Votaremos a favor. Eskerrik asko. Euken etxe bilduren posizioa mesedez. Beste gai askorekin gertatzen den moduan, kaleratzearen gaia behin erabakita zegoenean iritsi da gure gana eta ondorioz ezezkoa bozkatuko diogu. Eskerrik asko. Agurtzane, EAJaren posizioa. Erabaki hartzea ez da erreza, denbora damakigu gai honekin, idazkariak esan duen bezala aspalitikan dator, prozesua bere pausoak ari du ematen eta oaingoa otokatzen zaigu hartzea. Iruditzen zait, egon direla plenoak eta batzordeak gaian inguruan galderak eta informazioa jasotzeko eta orduan, besterik etzeko gelditzen guk aldeko bozkan bengo dugu bai. Eskerrik asko Agurtzane. Zerbar gehitzeko, PS? EH Bildu? Horrelako gai larri eta sentikorrarekin egia da, informazio guztia eukitzea garrantzitsua izaten da eta
gure iritziz ez dugu nahikoa informazio jaso eta esan deten bezala erabaki hartu ondoren ekarri dezute gaia. Bestalde, honek guretzako garbi usten duna da, ez gaudela nahiko prestatuak horrelako egoera baten aurrean zer eta nola egin behar dugun. Eskerrik asko ben, Goltzane. Ez, aipatzeko azkenean larriletarako etxebizitza bat dela, kondizio batzutan baldintza batzuekin sartu zirela etxe horretan, eta baldintzaiek betetzen ez zirenez, bidezkoa da etxe hori ere libre uztea, eta beste behar berdina duten beste pertsonentzako edukiel izatea, ez? Horregatikan. Bozkatzen dugu, alde. Ni bai argitu nahi dut gauza bat, ez da azkenean esaten dezue informazioa ez dela egon. Nik uste dut batzorde guztietan, bai esan dut ezala, bai gizarte zerbitutako batzordean, bai antolakuntzako batzordean, informazio eman da. Nik uste dut espediente osoa ikusi dugula denok, banatu da, hitz egin dugu hemen, bai udalbatzan, bai batzorde informatibotan. Beti bezala esan dugu, bai gizarte zerbituko teknikariak, bai idazkaria irekita dago edozen gauza galdetzeko, me konsta egon zarete gizarte zerbitutan, orduan ez dut ulertzen esaten desuna, informazioa ez dela egon. Hori da nik azaldu behar duena, bale. Eta esaten eta gero, eridoiaz basa oso inporta, azaldu puntua ze bozkatzen duguna. Horren bestez, osoko bilkurari honako erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio. Lehenengo hau, Urnietako udalaren jabetzakoa den ondasun higiezinaren, Maximo Iurramendin dagoen higiezinaren, utzarazpen administratiboa behin betikoz onartzea, hor diktamenean ikusten duzuen pertsonei zuzenduta. Bigarrena, eta horretarako gaitzen duen titulurik ez dutelako. Bigarrena, utzarazteko agindua ematea, Urnietako Maximo Iurramendi kaleko udalarena den pisuan, edo ondagoen ondasun higiezina Urnietako udalaren jabetzapekoa dela, utzik eradadin. Lehenengo, ebazpen zatean aipatutako okupatzaileek egin beharko dute hori. Hirugarrena, interesdunei jakinaraztea aipatutako ondasun higiezinaren utzarazpen administratiboa behin betiko onartu dela, eta errekerimendua egitea ondasun higiezina utzi desaten 8 eguneko epean, jakinarazpena egiten denetik hasita. Eta jakinaraztea errekerimendua betetzen ez badute, administrazionek nahitezko betearazpena egingo duela. Laugarrena, alkatetzari ahalmena ematea aurreko erabakiak betearazteko beharrezkoak diren agiriak sina ditzan. Hori da bozkatzen duguna. Aipamen txiki bat, hemen diktamenean izena bizenak eta haien nortasun agiren zenbakiak eta agertzen direla, hau dokumentu publikora, hau da aktara, zabaltzen denean, anonimizatu egingo dira datu pribatu guzti hauek. Ados. Hori da bozkatzen duguna, aldeko bozkak, abstentzioak kontra, ados. Markatu. Bosgarren puntura goaz. Bosgarren puntuan dakagu martxoak 8 emakumeen nanzuen arteko egunaren adierazpen instituzionala. Hau jorratu genuen bat ezberde bozera maile batean, azkenean da beti bezala kasu honetan eudeleko proposamen bat egokitzen degula gure herrira, orduan eskertzea eman denoi azkenean onartu degulako. Emango diotitza, bakoitzaren posizioa azaldu baino emango diotitza Ainhoa Ostarazari, berdintasun zinegotziari, irakurtzeko pixka bat testua. Horre, Martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromisoa irmoki berresten dugu. Printzipio demokratikoa ukaezina da eta gizarte justu, aske eta kohesionatuaren funtsezko zutabea. Gaur,
ahotsa irmo altxatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko. Izan ere, bere diskurtsoa zokoratzen eta zalantzan jartzen ari den komunikabideetan, sare sozialetan eta giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Martxoaren 8an, dei egiten diegu herritar, elkarte eta erakunde guztien irmo egoten gaitezen elkarrekin, lotutako eskubideen defentsa eta atzera pausurik egin gabe, berdintasun erreal eta eraginkorrentzat aurrera jarraitzeko. Horregatik, Urnietako udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Esku hartzea gure udalerrian diskurtso misogino eta jarrera antifeminista aurre egiteko, eta informazio faltsuen edapena desaktibatzeko eta desmuntatzeko. Erresistentzia aliantzak sustatzea, Urnietako talde feminista eta elkartekin, jarrera antifeminista identifikatzeko eta eteteko bizikidetza espazioetan eta komunikate virtualetan. Baliabideak eta egitura zaindu eta babestea Urnietako berdintasun politikoek aurrera egiten jarrai dezaten. Animatzeko, dei egiten diegu herritarrei martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunean antolatzen diren deialdi eta aldarrikeparenekin bat egin dezaten. Eskerrik asko ino. Orain ondo irutzen bazazue, bakoitzaren posizioa azaltzen dugu. Herme es pesaren posizioa. Sí, bueno, nosotros, tal y como dijimos en la Junta de Portavoces, es una declaración institucional que viene de Eudel, por lo tanto, aprobada y compartida por todos los grupos representados en ella. Y bueno, salvo alguna pequeña adaptación que se le ha hecho a nivel de... pues estamos totalmente de acuerdo. Eskerrik asko, Herme. Euken... Bai, egia da martxoak 8 beti bezala, baino garrantzi gehiagorekin, ez? Bestalde, Eudeleko testua talde politiko guztiek onartu deguna, egia da, adaptatu herrira, baino Eudeleko Eudelek jarritako bi puntu o puntu bat desagertu da eta beste puntu bati hasiera edo kendu zaio guri garrantzitsua iruditzen zaiguna. Herrira adaptatzea gauza bat da eta beste gauza bada gure udalerri eta eskualdeetan taldeak sor daitezen sustatzea hori kendu egin dugu testutikan. Eta bestalde, tokiko eremutik lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toksikoak desmontatzea, ez? Hori ere, puntu hori kendu dugu Eudeleko puntutik. Eta bestalde, esan nahi genuna da, eraso matxista guztiak gaitzesten ditugula, ez? Herrian, azkenekoa gertaturikoa barnean. Bai, egia da, testua egokitu dela Urnietako realitateari, berdintasun teknikariak egin duela lan hori, eta guk ontzat eta onartzen dugu berdintasun teknikariak egindako proposamenarekin. Osak, gu ados gaude eta aldeko bozka izango da bai. Zerbait gehitzeko, ez? Euken, ez da? Testuak berak esaten duen bezala, deialdiarekin bat egitera deitzen ditugu herritarrak. Bozkatzen dugu ondo irutzen pasaizu, bale? Adierazpen instituzionala aldeko bozkak? Hau batez, bale, eskerrik asko. Gogoratzea, martxoan 8 elkartuko garela hemen San Juan plazan 11:30, gonbidatuta zaudete denok eta herri osoari luzatzen dugu gonbidapena. 6. puntuan, dakago Bildu taldeak aurkeztutako mozio bat, kasu honetan irengu gaiari konpontzean bidez eskatuz. Orduan, euken ondoritzen bazaizue, azaldu zuen mozioan esaz. Eskerrik asko. Irurain gainean kokatua dagoen biribil gunea, zelai dagoen lekuan, arrisku egoerak ematen ari dira egunero. Biribil gune honen kokalekua dela eta A15aren bi sarrera eta irteeren artean industria gunea zein Arrobiko sarrera irteera
eta ireki den gasolindegi erraldoia iristeko beharrezko pasagunea izanik, trafiko handia eta bereziki kamioi handien joan etorri ugari jasaten dituen kokaleku batez hitz egiten ari gara. Trafiko handi hauek bizikleta erabiltzaile zein oinezko askorekin elkarbizitzan dauden izan ere biribilgune honetatik Andoaindik datorren bidegorria eta Urnietako oinezko osasun bideak igarotzen dira. Guzti honi, denbora laburrean Lasartetik datorren Plazaolako bide berdearen zabaltzeak ekarriko duen oinezko zein bizikleta erabiltzaileen gehitze nabarmena gehitu beharko diogu. Biribilgune horretan, oinezko zein bizikleta erabiltzaileen segurtasunerako gabeziak asko dira. Ez dago segurtasun seinale vertikalerik, ez zebra biderik, ez eta semaforo eta bestelako segurtasun elementu pasiborik. Ergoien industria poligonotik biribilgunera iristeko dauden espaloiak estuegiak dira eta poligonoan bertan ez dago bizikleta erabiltzaile zein oinezkoentzat bide bereziturik. Guzti honek, lehen aipatu dugun bezala, Iruraineko biribilgunea bizikleta erabiltzaile zein oinezkoentzat leku ez segurua izatea eta egunero arrisku egoerak sortzea dakar. Beraz, agerikoa da ezer larririk gertatu baino lehen Irurain inguruak bizikleta erabiltzaile zein oinezkoen segurtasuna bermatuko duen esku hartze urgentea bat behar duela. Hori horrela, Urnietako udalbatzarrak eskatuko lukeena izango litzake. Hitz egin dugun bezala puntuka bozkatzea eskatuko dugu, hori adostu degulako. Lehenengo puntua, GEI 3722 errepidearen jabegoa duen Gipuzkoako Foru Aldundiari bizikleta erabiltzaile zein oinezkoen segurtasuna bermatuko duen esku hartze urgentea egin dezala Iruraingo biribilgunean. Lasartetik datorren Plazaolako bide berdearen zabaltzeak inguruan ekarriko duen oinezko zein bizikleta erabiltzaileen gehitze nabarmena kontuan izanik, Gipuzkoako Foru Aldundiari egin dezala bide berdea Iruraingo biribilgunetik igarotzeko modurik seguru eta eraginkorrenean zein izan litekeenaren inguruko azterlan bat. Kontuan hartuta, Plazaolako trenbidearen jatorrizko ibilbidearen dagoen tunelaren erabilpen posiblea. Urnietako udalari eskatzen dioguna da, Ergoien industria poligonoan bizikleta erabiltzaile zein oinezkoentzat izango den bide berezitu bat sortu dezala eta Ergoien poligonotikan Iruraingo biribilgunera iristeko dauden espaloiak zabaldu ditzala. Azkenik, Urnietako udalari, udalbatzak onarturiko eskaerak Gipuzkoako Foru Aldundiari helarazi ditzala. Eskerrik asko, Ken. Bai esatea, azkenean nik uste dut espirituan denok ados gaude mozioarekin, eskatu dugu bai puntuka bozkatzea, baizik eta bai, pentsatzen dugu en el espíritu, estando de acuerdo, que en el tiempo igual algunas de los puntos no correspondían ahora. Orduan, eskertzea bai horrela planteatzeko, eta aurrera jarrituko dugu. Vale. Herme, ez dakit mozioaren eri buruz posizioa duzu. Lo único que me aclare un punto, porque en el primer punto, que siempre y cuando se quitara lo de urgente. He omitido el provisional, no sé si al traducirte te han dicho provisional, porque entiendo que tendrá el texto anterior. Sí. Perfecto. Vale. Bai, habrá leído, pero no, lo ha omitido, vamos. Aclarado esto, a ver, desde el Grupo Municipal Socialista compartimos plenamente la preocupación por la seguridad y el verde. Sin embargo, creemos que la forma de alcanzar este objetivo común debe ser la más eficaz y ambiciosa para Urnieta. Por ello, queremos explicar nuestra postura. En primer lugar, vemos esta moción presentada al Pleno como innecesaria. Antes de que fuera registrada ya teníamos una reunión concertada con el Departamento de Sostenibilidad de Guipúzcoa, donde le trasladamos la preocupación del Alto de Irurain con respecto al proyecto de la Vía Verde.
fueron sensibles ante esta demanda y nos aconsejaron que registráramos las alegaciones que consideráramos oportuno, cuestión que se ha realizado esta mañana, por cierto, casi al límite de plazo, pero se ha hecho. En segundo lugar, la moción, en su punto primero, dice solicitar a la Diputación Foral de Guipúzcoa, GI 3722, que realice una intervención urgente provisional en Irurain. Hemos pedido que se cambie intervención urgente provisional definitiva. Se ha llegado a ese acuerdo y en este punto a favor. En tercer lugar, en su punto 2, dice la moción que realice la Diputación Foral de Guipúzcoa un estudio sobre la forma más segura y eficaz de paso de la vía verde por la rotonda de Irurain. Se ha presentado recientemente un proyecto de ejecución que está publicado en el Boletín Oficial de Guipúzcoa, de unión entre, digamos, el túnel de las Setas, aunque es un poquito más bueno, y el encuentro con la vía verde que viene de Andoain. En este proyecto se van a tener en cuenta todas las medidas de seguridad y eficacia, como no podía ser de otra manera. En cuarto lugar, en su punto 3, la moción cree al Ayuntamiento de Urnieta, en el polígono industrial de Ergoyen, un vial diferenciado tanto ciclista como peatonal. Hacer una vía verde por un lado y proponer otra alternativa a la vez. Creemos que es más productivo concentrar todos los esfuerzos. Y en quinto y último, en su punto 4, que el Ayuntamiento traslada a la Diputación Foral de Guipúzcoa. Esta petición, el Grupo Socialista ya que en la moción hace referencia a dos departamentos, el de carreteras y el de sostenibilidad, y que por agilidad se hiciera así. Pero EH Bildu no ha estimado esta propuesta. No está objeto de votación por puntos. Este cuarto lo tenemos que aprobar tal y como viene en la moción. De alguna manera hay que remitir a la Diputación el primer punto aprobado. En definitiva, compartimos el fondo de mejora. El de la eficiencia administrativa y las soluciones. Por razones no podemos apoyar el texto tal y como está redactado. Nuestro grupo votará a favor del punto 4 y votaremos en contra de los puntos 2 y 3. Gracias. Eskerrik asko. Agurtzen jotaren posizioa mesedez. Bai, azkenean ja pixkate azaldu dezu ez gauza da aurrean dagoela aldundian bidegorriaren beste zati bat, hau da, lekunetik Andoainen Zaletxe berri edo, Iruengo biribilgureaino, eta hori jende horrean dagoela, alegazioak aurkeztu ditugu, eta alegazioiek segun eta nola zebidea hartzen duten, iruditzen zaigu, bigarren eta hirugarren puntuak horrekin, bideratuta dazkagula alegazio horiekin eta egokiagoa dela egin deguna, azkenean udalak alegazioak aurkeztea. Orduan, beraz, eta gero, lehenengo puntua ondo ikusten dugu, aldaketarekin ere, hori behin-behineko edo provisionaltasun hori kenduta, iruditzen zaigu bide berria, o bide gorria etoki batetik jun edo bestetikan edo ze bide hartzen duen, Iruengo biribilgunean zerbait egin behar dela bai edo bai, eta horrekin ados gaude. Orduan aldeko bozka izango dugu emango dugu lehenengo eta laugarren puntuei. Bai. Zerrik asko hartzen, euken zure da ditza. Hemen gu segurtasunaren gainean ari gea hitz egiten lehendabiziko. Segurtasuna bermatu behar dugu, eta segurtasuna bermatzeaz gain, irisgarritasuna ere bermatu beharra daukagu, ez? Guk mozioa aurkeztu degun momentuan, ez genekien boletin ofizialean, otsailak 3an azaldu den proiektuaren berri. Hori mahai gainean uzten dugu, ez? Agian egokia irudituko zaizue proiektua,
baino alegazioak egin badituzue, zerbait ez zaizue gustatu proiektutik. Bai, azken finean, segurtasun arriskua mai gainean gelditzen delako berriro. Bestalde, hemen urteak daramatzagu gai hau mailean jartzen, 2023an ere mai gainea ekarri genuen, Plaza Olaren jarraipen gisa, segurtasun aldetik arazoak genitula. Gasolindegia egin denetik areagotu zaigu arazoa, eta oinezkoek pentsatzen dute gaina preferentzia dutela pasatzerakoan, eta arriskua handitzen nahi da, ze hori inorrek ez dauka, ez oinezkoak eta ez bizikletazkoak, kotxeek eta kamioiek dute. Bestalde, esan dezunean, gaia bidaltzea aldundiari departamentu bakoitzari banatua, egia da, departamentuei banatzea bidaltzen badegu baiezkoa bozkatuko diozue, pentsatzen dut ezetz, baino banatzea lana hobeto egin dezaten beraiek, guk azkenean aldundiari zuzentzen diogu, orduan alde hortatikan aldundiari zuzendu eta aldundiak egingo du tokatzen zaion banaketa. Segurtasunarekin, segurtasun eza horren gaia uste talde politiko guztientzako garrantzizkoa dela, eta proiektua bera ere erabakia hartu ondoren boletin ofizialean zintzilikatu da herriari galdetu gabe. Eta guk usten dugu herriari o udalari galdetu beharko lioketela hori azaldu aurretikan, ze orain alegazioak egitera behartuta gaude. Hogeian enteatu ginen hortaz, alkateak berak bidali zigun boletin ofizialekoa, eta bertan ikusi dugu dena dokumentazio guzia irakurtzea pixkat komplikatuagoa da, ulertzen degula proiektuan nondikan nora doan, baino ITV-ko rotondan segurtasun aldetik ere nahiko arazo jarriko ditugu. Eskerrik asko, Euken. Hermes, zerbait gaitzeko edo zerbait esateko. Bueno, yo creo que lo que se ha intentado a portavoces, como esta mañana en la reunión que hemos tenido el alcalde Euken y yo, realmente lo que se ha planteado es que el asunto era complicado, el traer una moción cuando se está en plenas, digamos, en plenos con la propia Diputación. No era esperar un poco, vamos a ver qué nos contestan a las alegaciones, que creo que son buenas y que pueden aportar, y luego tomar las decisiones que tengamos que tomar, ¿no? Si es en plenas negociaciones, acuerdos, en plenos llegar a acuerdos con la propia Diputación. Para que nos diéramos un tiempo a hablar y a trabajar y a acordar algunas cosas. No sirve de consuelo, pero también nosotros nos hemos enterado muy tarde, cuando ya estaba publicado el proyecto también. Parece mentira, pero esto ha ocurrido así. O sea que bueno, estamos haciendo lo que tenemos que hacer, y eso era todo. Eskerrik asko, Hermen. Agurtzen zerbait gaitzeko. Bai, hori da. Eukenek esan duen bezala berandu enteratu gea, etzaigu inori gustatu, de hecho proiektuari alegazioak egingo dizkiogu, porque etzaigu egokia iruditzen proiektuan planteatzen den bidea edo, eta hori, bigarren eta hirugarren puntuak iruditzen zaigu alegazioak egin behar ditugula, eta horiek nondik nora edo nola ze bide hartzen duten ikusita, neurriak hartuko ditugu, ez? Baina guretzako hori da bidea, eta hori da zuk esan dezuna, ados gaudela planteamenduarekin, guztiz ados, vamos.
igual gehitzea, bai azalduzu, publicó en el boletín oficial el anuncio del proyecto, pero el proyecto no lo colgó. Orduan, hori lo colgó también un poco más tarde, según nos dijeron. Orduan, pues bai, no se han dirigido al ayuntamiento para el trazado que han elegido y luego además pues se ha notificado más tarde. Sí, argitzeko. Bai, boletin ofizialean atera dana proiektua aterako zela eta gero bestalde proiektua egia da beranduago atera dela. Baina gauza ez da hori, gauza da udaletxe bezala ez geha da proiektu hortaz konturatu gainean genunean. Horregatikan mozioa horren aurretik sartu da. Bestalde atzeratzea eskatu diguzue mozioa edo bertan bera ustea. Azkenean segurtasuna zenbat eta beranduago okerrago da. Atzeratze hori horregatik hemen kudeaketa aldetik, hau da, Aldundiaren kudeaketa aldetik guretzako hankasartze bat dago, etxea telatutikan hastea bezalakoa. Eta proiektu hau aztertzen egonganaren arabera, gainera, uste dugu, arriskua areagotu egiten duela proiektu honek. Zu proiektua zitzaiten dugu urrengo lurraldeko batzordean, azaldu dezakegu eta azalduko dugu ze alegazioa egin dugu eta gero, ze erantzuten du Foru Aldundia eta segun ze erantzuten du, igual ikusi dezakegu ze pausuak eman. Baina bai argi utzi nahi dut hori. Gu enteratu gea, publikazio eta gero, zalpena eta gero, eta, pixka bat harrituta ere, azkenean gurekin ez kontatzea edo gutxien ez esatea, baina, horrela tokatu da. Puntuz bozkatuko dugu, ondoritzen bazaizue, esango da zaudu bet, puntu guztiekin bozkaketa eta azten geha ondoritzen bazaizue. Orduan, lehen da bizi puntuarekin aldeko bozka, batez, bigarren puntuarekin aldeko bozkak, abstentzioak, kontra, hirugarren puntuarekin aldeko bozkak, barkatu, abstentzioak, kontra, eta laugarren puntuarekin suposatzen dut onartu dugu lehendabizia orduan ontzat ematen dugu eta bideratuko dugu Foru Aldundira lehendabizi puntua. Eskerrik asko. Zazpigarren puntuan galderak eta eskariak. Nire partetik bai azkeneko udalbatzan Euskal Herria Bildu galdera bat egin zuen los decretos edo dekretoarekin multaren ari buruz eta bai hori da, azalduta dago, baina berri emateko azalduta dago, informazio gehiago nahi badezue, ez dago arazorik, eta nire partetik hori izan. Ez dakit PS zerbait esateko puntu honetan, ez euken zerbait galdezeko esateko ez, eta guk ez da. Honekin bukatzen dugu garko udalbatza, eskerrik asko dena eta horrengora.